Egun ondeneri, Txomin Poeda deitzen naiz, soziologoa naiz, Ipar Euskal Herriko sortuko kidea eta batera plataformako zuzendaritzako kidea. Gaur esplikatuko dizuet, guti gora bera, zeintzuk izan diren gako estrategiko importanteenak iristeko gaur egun ezagutzen dugun Euskal Hirigune elkargoaren lorpenera. Eta zeintzu diren, eta hortan zentratuko dut gehien bat, urrengo sekuentzian diren erronkak eta diren elementu ezberdinak. Zein aukera dugun, zeintzu diren mehatxuak eta hori. Hasi aintzin, beraz, ulertzeko Ipar Euskal Herrian ez doa berez instituzio gintza prozesuan aritzeak. Biztanleriaren gehiengoarentzat lotua dira eta marko bezala badute frantses estatua. Beraz, zonbait gako estrategiko erabili dira iristeko ezagutu eta ezagutzen dugun lorpenera. Horietan bi nagusi. Lehena da lortu dela espektro politiko eta sozial osoa biltzea eta jartzea buru jabetzaren aldarrikapenean ardatz hortan mugitzen eta azken finean pauso bat egiten. Ez zen guk nahi ginuena, baina lortu da gehiengo hori mugitzen. Nola lortu da mugitzen? Teknika edo ezaugarri batekin. Frantsesez bada esaldi bat egiten duena c'est pas la vie qui fait le moine. Ez du jantziak apez egiten. Gu konturatu gira alderantzizkoa gertatu dela. Jantziak apez egin dela eta hori nola? Frantses estatuak aurreko zikloetako mobilizazioetatik eman baitzuen minimo bat, etzena bat ere guretzat xasi tresna batzu zirenak, eta ziren hautetxien kontseilua eta garapen kontseilua. Bi esparru horietan biltzen zen gehiengo politikoa, tendentzia guzietakoa eta gehiengo soziala, gizarte zibil antolatua. Bi esparru horiek lehen aldikotz jarri ziren frantses estatuak emandako esparru marko horietan. Lehen aldikotz hasi zen gogoetatzen Ipar Euskal Herriari buruz lujaldetasuna aintzat hartuz eta aztertzen Ipar Euskal Herriaren arazoak eta etorkizunari proiektatzen hasi ziren. Eta etorkizun hori gauzatzeko ze marko instituzional eta politiko behar dituen hasi ziren gogoetatzen. Azken finean, jantzi marko horrek apez egin du, abertzaletu ditu partez guztiz frantsestuak eta frantses markoetan ibiltzen ziren eragile guzi horiek. Hori da gako bat. Bigarren ezaugarria gure prozesuan preseski ez baitoa berez independentziaren alde edo buru jabetzaren alde izaiteak, bada beste mekanismo bat guretzat asko ibilitena eta dena aldarrikapen sektorial, material eta konkretuetatik abiatzea joaiteko aldarrikapen instituzio gile batzuetara. Nola lortzen da hori? Aldarrikapen materialak badirarik, hasten da, pizten da erri mobilizazio bat, gehiengo sozial bat biltzen duena, eta frantses estatuarekin parekatzen dena eta enfrentatzen dena. Eta askotan gertatzen zaiguna da frantses estatuak ezetz huts bat emaiten duela aldarrikapen horiei. Eta ezetz horren aintzinean, frustrazio sortzen den frustrazio hori lortzen dela kapitalizatzen eta eramaiten aldarrikapen instituzio gile batzuetara. Frantses estatuak ez badu emaiten, lortu behar dugu marko bat guk guretzat emaiteko. Hori da, eraiki den logika. Eta zentzu hortan, eraiki zen batera plataforma. Batera plataforma hortan, baziren lau aldarrikapen,
Euskal Departamenduaren aldeko aldarrikapen instituzio gile bat, baina elikatzen zena beste 3 aldarrikapen sektorial eta konkretu batzuekin. Euskararen koofizialtasuna, laborantza ganbara propio bat Ipar Euskal Herriarentzat, eta unibertsitate propio bat Ipar Euskal Herriarentzat. Eta askotan, eman diren ezetzak 3 aldarrikapen horietan, horrek du elikatu aldarrikapen instituzio gilea. Horrek denak eramaiten gaitu konfigurazio batera, nun lujalde kolektibitate propio bat eskatu den estatus berezi batekin. Frantses estatuak proposatzen zen gauza bakarra momentu hortan, zen mankomunitate bat sortzea. Aurreko 10 mankomunitateetatik bateratuz sortzeko mankomunitate bakar bat Ipar Euskal Herri osoarentzat. Etzen nahi ginuena, baina hori da mugimendu abertzaleetik eta esparru zabaletatik hartu dena pragmatikoki eta taktikoki. Ukaiteko bere historiaren lehen aldikotz marko instituzional bat. Marko hori ala ere ulertu behar da zein den. Ez da aski ahula da, baina ditu ala ere potentzialitate interesgarri batzu. Ulertzeko zertaz ari giren, ulertu behar da Ipar Euskal Herrian badirela zenbaki batzu emaiteko 300.000 biztanle guti gora bera. Eta Euskal Hirigune Elkargoak duen aurrekontua dela 200 milioi eurokoa. Alderatzeko, Nafarroak baditu biztanlerian bikoitza, baina aurrekontuan ez du bikoitza, aurrekontuan baditu 5 miliar baino gehiago. Euskadik 13 miliar dituelarik. Beraz, Euskal Hirigune Elkargo hori ulertu behar da aski ahula dela, eskumen guti dituela, baina hori lotua dela frantses egituraketa administratiboari. Biziki zentralizatua da frantses estatua eta dituen kolektibitate ezberdinak, maila instituzional ezberdinek, azken finean botere guti dute. Eskumen zentralenak, estrategikoenak, importanteenak, estatuak berak atxikitzen dituelako. Baina hala ere, Euskal Hirigune Elkargo horrek baditu indargune aski importante batzu. Lehen aldiko atzeran bezala badu Ipar Euskal Herriak ezagupen ofizial bat, instituzional bat, eta horrek emaiten dio azkenean marko bat bere arazoei, herriak bizitzen dituen arazoei, konponbideak atsemaiteko aukera. Euskal Hirigune Elkargoak naiz eta eskumen guti izan, paper simboliko eta politiko importante bat bete du eta betetzen du. Lehen denboretan, ez da antzi behar hartu dituen mozioak edo deliberoak Euskararen ezagupen ofiziala deklaratuz edo konponbide arloan hartu dituen hainbat eta hainbat posizioak. Horri esker, instituzio horri esker ere pentsa gaur egun ejan genezake gatazkaren ondorioen konponbideak okan dituen arrakastak hortan importante izan dela ere Ipar Euskal Herriak instituzio bat ukaitea, hortan baina esparru asko eta askotan laborantzan, euskaran eta bar. Beraz, pisatzen du hala ere politikoki eta simbolikoki. Prezeski, frantses estatuaren arkitektura administratiboa ahul baita, mankomunitate hori lortzen du existitzen, lortzen du pisatzen eta lortzen du interlokutore bat izaiten beste instituzioekin. Makro mankomunitate bat da, eta holako izigarri guti bada frantses estatuan. Beraz, badu botere politiko eta simboliko bat, teknikoa ere pisatzen duelako eta eskumen aldetik mugitza balin bada, badituelako bere horretan.
Eta ongi ulertu behar den azken elementu bat da, lujaldetasuna markatzen duela. Ipar Euskal Herriko eragile ezberdinak sartzen direla Ipar Euskal Herriko mailako gogoeta eta espazio hortan hasten direla pentsatzen. Hori guztia lortu du aglomerazioaren sojerak. Behar momentuan, errango nuke, pultso instituzio gile hortan ahulguneak ditugula. Hasteko, aglomerazioa lortu berri dugu, beraz, sartua da eraketa fasean. Eraketa fasean sartua da oraindik, eta zaila da eragile guzi horientzat berriz piztea motore hori. Oraindik ere, eragile ezberdinak ari dira salmenta osteko zerbitzua egiten eta batera ere. Hortan, zaintzen dugu lehen instituzioaren iratzia eta instalazioa. Bestalde, ongi ulertu behar da, aldarri simboliko eta ezagupen hori, zena instituzioa lortzeko motore bat, asetu dela instituzioa lortuz. Lehen aldikotz, ezagupen bat eman zaio Ipar Euskal Herriari. Beraz, horren inguruan ziren sustengu errikoi guziak, azken finean ez dira gehiago lortu baita aglomerazio hori. Ikusi behar da etorkizunean, aldarrikapen simboliko lurraldetasun eske hori berritzen aldugun beste mailako lurraldetasun batean. Baina dagoeneko osagai hori lortu dugu eta ez du gehiago motoreetan. Beste aldetik, ongi ulertu behar da horrengo sekuentzian aukera asko ditugula. Aukera asko ditugu eta jadanik sakontzen ari gira aukera horien sojeran. Baldintzak prestatzen ari gira. Pultsoa eman da, lortu da aglomerazioa, orain berriz elikatzen ari gira, baldintza berri batzu, berriz ere urgunago biaiteko. Aukera horietan, erran nuen bezala, erabiltzen den errezeta hortan baditugu osagai batzu, eta osagai horietan gehienak etortzen dira aldarrikapen konkretu eta materialitatik. Eta hor baitugu gaurko egunean aldarrikapen material, konkretu, sektorial batzu jadanik iritsi direnak erri agenda izaera batera. Horien artean bada beti ere euskara eta hor ikusi dugu frantses estatuak egin dituen erasoak murgiltze ereduaren kontra. Eta horrek sortu duen sustengu errikoi eta lortu duen sustengu politiko zabala, ez? Laborantza ardatzak segitzen du beti ere motore izaiten. Bestalde badugu hor beroan bero den etxe bizitzaren gaia eta ikusi dena hor berrikitan. Lortzen du ere erri agenda maila lortzen. Laugarrenik ekologismoa. Elikagai bat, etzena hor aurreko sekuentzian. Eta horien artean bada, nola ez, abiadura handiko trenaren aurkako borroka. Eta bestalde, eta ez da guti, gatazkaren ondorioen konponbidea. Elementu guzi horiek lortzen dute esparru politiko zabal bat unkitzen eta gehiengo sozial bat unkitzen. Aldarrikapen horiek gaur arte bizitze dituzte ezetz batzu frantses estatutik, beraz, erran genezake
osagaiak edo osagai behituak ditugula, baina errezeta aplikatzeko eta urgunago joiteko. Bestalde, ez da antzi behar frantses estatuak duen jarrera eta horrek zenolako frustrazio eta zenolako desatxekimendu sortzen duen frantses estatuarekiko badelarik, adibidez, G7 gailurra edo COVID-a nola kudeatzen den, edo izan daiteke ere migranteen inguruan hainbat gai konkretu eta egunerokotasunean biztanleek ikusten dute frantses estatuaren desegokitasuna haien bizitzak kudeatzeko eta horrela ateratzeko. Eta horrek sortzen du desatxikimendu bat frantses estatuarekiko eta hori ere aukeretan sartzen dugu bete-betean. Beste elementu bat da frantses estatuak etengabe behitzen dola bere egituraketa administratiboa. Eta azken finean badituelako udaletxe gehiegi, saiatzen dela udaletxe horiek mutualizatzen eta eramaten lujalde kolektibitate edo marko instituzional gorago batzuetara. Eta hortan batzutan idekitzen ditu leiho legegile batzu eta hortan zai begiratzen ditugu finki eta zehatzki izaiten aldiren aukera leiho ezberdin horiek. Azkenik, mehatxuak aipatuko ditut. Ze aukera asko ditugu aurrera ateratzeko, baina zonbait mehatxu dira ere. Eta horien artean nagusiena da lehen aldikotz Ipar Euskal Herriak baitu instituzio propio bat badugu zelai bat lehiatzeko politikoki eta ikuspegi politiko gizarte proiektu ezberdinak lehiatzeko ados eta hori bilatzen ginuen, baina momentuan horrek hausten aldu baita ere herri bloke hori motore izan dena instituzio gintzan orain arte. Eta badira dagoeneko tentsio batzu Ipar Euskal Herriko elkargo hortan zentzu hortan sartzen direnak. Beraz, labur biltzeko nik errango nuke 3 erronka ditugula eta horietan sartuak girela eta ari girela prestatzen baldintzak. 3 erronka ditugu. Lehena da aldarrikapen sektorial horiek hartzea, piztea, sakontzea eta horiei emaitea itzulpen instituzio gile bat. Hori baita orain arte ibili den mekanika. Hori da lehena. Bigarrena da suietu berri bat edo berritu bat eratu behar dela. Beti ere, esparru politiko zabal hori unkitzen duena, zaitik zeren beti ere Ipar Euskal Herrian abertzaletasuna ez da nagusitzen, ari da handitzen geroz eta gehiago, baina ez da gehiengoan, eta ezkertiak izaiteak ez da gehiengoan ere. Beraz, oraindik ere, behitugu eraiki, esparru batzu beste indar politikoekin, haiekin aintzinatzeko. Eta hirugarren erronka da zelai ezberdinen artikulazio eskema batzu atseman behar ditugula. Frente politikoan, baita frente sektorialetan. Hori dena behar dugu elikatu, behar dugu artikulatu eta behar ditugu kontraesan batzu kudeatu. Eta nola ez, lehia politiko elektorala alde batetik, ze uste dugulako guk badugula proiektu bat eskaintzeko herri honi, baina momentuan lortu behar dugu herri bloke batzu mantentzen, lortzeko tresna politiko egokiak, preseski, gure gizarte proiektua eskaintzeko herriari. Hara, espero dut interesgarri izan dela eta mil esker denei.